Piraguismoan artista bat izan da, piragua orain gutxi ikutzen dezu, eta hori zergatik? Ez, nola esateko, denboa falta etigan, ez? Izan bezala egun guztia okupatuta dakau, eta gehatzean denboa okupatzen dugu, hori, ez? Entrenatzen hori dion, eta orduan denboa falta, ez? Eta gehatzean denboa batxikiare familiakin negoziatu behar dugu, orduan momentuz piragua jortxak aukordeta. Behar bada, arrarota dana sentitzen zea, orain, ez da piraguakin. Bai, bueno, batez ere arraro hori ez, piraguan eta hori jantzita, hori arraroena. Oier, badakit erabakitzea zaila dela, baina orain momentu honetan zerekin geratzen zara, piragua ala arrauna? Ez, bueno, basaia erabakitzea ez, kanter hori da, basatik zera ez, iraio zein. Ez doa magoa itla, eta orduan, kasu honetan ez dekat, gozateika. Bueno, gozatu eta gero ikusten geha. Vale, Dituzien atentzio hori, batez ere lehen urtien egin urte ona, ez, orduan, jendia nola bolkatzen bere trainagoakin, ez? Bere trainagoakin, eta gurekin ebai, ez? Gero ikustazu, kaletik jun, eta guri animatzen, ez, eta, ni pentsatzen nuen, nahi ez ideala esaguten, ez, eta ikustazu, jende piloak esagutzea izun, eta kaletik animatzen dizun, hori joko herri batian, nola bizitzeuen arraun mundua. Nik iten nuen, piraguismoa batez ere bukaeran, ez? Zeba tipo, ofizio bezala, ez? Jute nintzen entrenatzea, nire lana salako, eta hortik bizi nintzalako, eta baina jendia hori, ez? Bizi da bere lanetik, eta ikustezu talde baten kompromiso hori, ez? Guzti guzuen ziar, zaitzeko, pixua zaitzeko, entrenatzeko egunero, bai neguan egualdi txarrakin, ez? Eta helburu baten bidian, ez? Eta hori da, gehien bat hori, ez? Deitzen dizuna. Berde tenian arraunitit, eta berde tenian hori deskonektatzea piraguan ibiltzen, ez? Eta, bueno, eta noat... Deskonektatu behar dezenuen piragua? Bai. Arraunien ez duzu deskonektatzen? No, bueno, deskonektatu bai, arraunien ebai ez, kompetizioa da, entrenatu bat diala ez, batzuen sortzea ez, hor, tentzio batzuk, presio hori liberatzeko ere ez, zeba, no, basatu ondo tortzea, hori, piragu hartu, eta bakarrikan ibiltzea herri joan ziar, ez da hori ondo tortzea. Ez da, hain kotxe hartu eta hori joa. Venga, marcha! Betaldetik ataldera pasatu zara, nola hartzen duzu erronka berri hau, nola izan da aldaketa? Bueno, nik uste aldaketa niretzat handia izan da, no? Ez entrenamentu aldetik, baina bai responsabilidadetik. Ben responsabilidade handirik ez dakazu, bakarrik arrauneneak utzi, baina hemen beste erronka hontan beste responsabilidade handia herri guztia danak zuri behi daude, eta horregatik oso hasiera baten urduri, no? Presioa beti izan da hori jo, no? Baina horrekin lana, jakin inberdala horrekin lana egiten. Nik uste arrauloarik ja ohitu badaude, lehen urten temporada guztien aurren ibilizian, da presio hori ondo eman zuen, eta nik uste tripolizioak berdina bi hiru kanbiloekin, nik uste hori jakin gaula ematen, no? Josu eta Inigo lehengusuak dira, eta biek dabiltza arraunean orion. Egia esan, horrelakoak, anai arreba, familiakoak, arraun talde askotan eta kostaldeko herri askotan gertatzen da, horrela da, ezta, Josu? Bai, bueno, gu Inigo eta ni 13 urtekin bideok batea egun baten probatza datorre ginean, honea, eta gustatu dintzaigun, da hondik eramen segitze dugu. Oso bere arraunen ibiltzea, ibiltze zan aurten utzi du. Familiati dator dena. Bai, hori da, eta, bueno, atzien umek eta beti katxondon hartzeko gurasok. Gero ikusita urtetik urta segit, beak animatu itea. Zuen etxean orduan, ez da beste gauza bat eta zitzeingo, ez? Baina arraunean hasi ezkeo eta... familiko bazkatiak ditugunen, ez zaila gustatzen batian eseritzea, gu bideok eta osoa, bestela beste temik ez hemen dagoten. Gaur dakau entrenamentua nahiko luzia, eta tokatzen zaigu 2 ordu erdiko
ergometron, makina hontan, eta gero ordu erdi korrika, eta bukatzeko pesa batzuk. Arratzalde lana bukatu, eta normalen 6:07 alden, honea. Ez pentsapetik gogo ukitzenik, baina azkenen negua izatea txarrena, eta negua behin pasatzenen guztua. Gauza bat azpimarratu txekotan, hauxe da, ambiente hona gaula taldean, jende hola batzuk urte batzuk badaran atzate, baina jende gaztia orokorki, eta ambiente oso ona. Eta horre, morala idutzen dugu, aurrea jarraitzeko. Ordu asko eta asko sartu behar da, eta oso zaila da egite esan da, zuk esan da bezala sakrifikatu da oso. Behin pixkat kailua oin arte, nik gaina eskuk eta asko muitzet dut, eta behin teknika eta pixkat hartu arte, dana azala arrotu itea eta aragi bizitan, da ibiltzen naiz, espadarrapuak inda lotuta, eta egun ematen goantekin, azeran sufritzen, asko sufritzen. Opa, orain ordu erdi korrikain behar dezue. Bai, da, ondartzaldea jugazteko. Zer da ibilbidea ondartzaraino gutxi gora bera, zenbat? Bai, ordu erdi bat. Funda etorrean barraldea funda, ordu erdi bat. Eta hau egiten dizue, eguraldi honakin, hotzakin, beruakin. Bai, euri jaizia. Tokatzen danakin. Tokatzen dana. Papelen jarretako inberde bazkenen da, igualde, jauze giro daun, estropetan bezala. Venga, korrika animo, ni hemen geratzen naiz, eh? Bai. Venga, gero arte. Bueno, grazie. Ematen du, Bizkaia alden dirua dagola, Gipuzkoan ez, egatik Gipuzkoako klub guztik ez dakau dirurik, juistu hori, gazte mailan danen horrek dirua asko gastatzen da klubak, eta nik uste bai Ondarre bila, bai Kostape, bai San Pedrok eta guk diru aldetik igual ibiltzea, niko eskas. Oain arraunen azten jendiai, akonsegatuko nioke, bizimo gogorra behiek emango zuela, porque gu behintzat ja formatuta gau eta guri hauen da entrenatu eta ja estropak inda pixka retokatzia. Baina beste hauena, denak ez di aliatzen aurrenengo punta, gu suerte sola gaude, eta hai formatzen da asko kostatuko zen da, bizimo gogorra airi gorro. Ja bukatzeko eta indar pixka lantzeko, pesa batzuk. Hor behiratu dugu taula baten, 2 taula dazkau, egun baten taula bat iteko eta aurrengo beste taula bat, eta gorputzeko atal ezberdinak erabiltzeko ezberdinak izatea, eta gaur A taula tokatzen zaigu. Eta A taula zertarako da? Besok, bizkarraldia eta sorbaldak eta lantzeko gehien bat. Ez da profesio bat guretzako, aparte lana egiten dugu, eta gero lana aparte, honea etortzea. Ia profesional batzuen aurka jokatu benengo bezala entrenatu behar dugula. Guretzako da hobi bat, afizio baino gehiago. Hobi bat, baino gehiago zeatik. Gero kompetizioa egiten dugu, eta kompetizio horretan beste talde batzu daude, hortaz bakarri dedikatzen dianak. Beste klubetan fitxaketa askok izan dira, eta, ikusiko dugu bestek zenbat jokoian, baina guk lehen urtetikan, bai nik uste pixkat maila bat jatxiko gehala, baina ez onbizte. Guk gure maila emango dugu. Nik bilotza horila dakat, eta nik hemen horillo oso orgulloso nao, hola, enbarkazeion A bat eneotia, eta ititugun resultado, ekipo formatutakoan kontra ez. Eta hori jotarra izan da, aurrenengo ekipo notia, hori da netzako ilusio egon dina. Nere gerrian, miros leinuan, arraun horru bioskadaren oiuan. Nere gerrian, miros leinuan, arraun horru bioskadaren